Bueno, uste dugu bai aurrezkuntzan, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan eta batxilergoko ikasleekin ba oso aproposa dela berdintasunaren inguruan berdintasunaren gaiak lantzea, ezta? Eta zelan sortzen diren gizartean eta zelan identifikatu eta zelan horreri aurre egin eta berdinak bihurtu. Orduan hezkuntza munduan erronka handia daukagu ikasleekin, bai beraiek eta bai irakasleok ikasleongan.